Bideo honetan, Laure Kastolako 2030 agenda planeko garapen jasangarrirako 11. helburuan, hiri eta komunitate jasangarriak zehaztuta dugun 11.6 ekimena erakutsiko dugu. Hauxe da, ekinaren astean etapa desberdinetako ikasleen artean, etapaka eta mailaka antolatuta, ikastolako ingurunean hondakinen bilketa eta garbiketa egitea. Ekimen hau 2021-2022 ikasturteko IRAES 21 taldeko kideek asmatu zuten ikastolan klima larrialdiari aurre egiteko proposamenak aztertu eta diseinatu zituztenean. Ordutik ikasturtero burutzen dugun ekimena da. Eta 2025ko maiatzaren 23an, ekinaren astearekin bat eginez, ikastolako etapa desberdinetako 2030 agendako ikasle ordezkarien artean, ikastolako ingurunean hondakinen bilketa eta garbiketa egin dugu. Bilketa hondakinak bereiziz egin dugu, eta bilketa egin ondoren hondakin mota bakoitza dagokion edukiontzira bota dugu. Beste bat? Eskerrik asko bilketan lagundu duzuen guztioi. Hurrengo ikasturtean hondakin gutxiago aurkitzea espero dugu.